Ara, ongi etorriak lagunok nire txoko magikora. Izotza, ura, pitxerra eta nola egin magia. Uste dezuten baino errazago beti bezala, gure magiak oso erraza dira txan egitekoak bira. Behar duguna, eta lontzi bat, ur pitxin batekin. Izotzak eta pitxerra. Pentsatzen dezute bai, pitxerran zerbait dagoela, zer gertatzen da pitxerran? Ara, baina uste dezuten baino errazagoa da begira. Zer behar dugu pitxerra funtzionatzeko? Esponja txiki bat, begira. Beronik, batzuk ditut horrela sartu egin behar ditugu barnean, bai? Hemen, fonduan, begira. Zertarako? Gero, guk ura botatzen degunean, hauek hartu egingo dute ura. Eta geratuko da pitxerra urik gabe, bai? Beraz, izotz bat hartuko dugu eta esponja gainean utziko dugu, bai? Hortxe behar, ia ikusten da. Bai? Hemen txe, hortxe dago, izotza. Hasten da magia. Ur pixka bat erabili behar dugu, bai? Asko botatzen baldin badegu, esponjek ez dute guzti hartuko eta buelta ematean erori egingo da ura, bale? Beraz, hartzen dugu, historia kontatzen dugu, eta kontatzean, ura esponja gainean botatzen dugu. Uzten dugu pixka denbora, eman behar zaio denbora ur guztia joateko, guk bitartean horrela mugitzen dugu errazago izateko, eta guk ikusten dugunean jada, urik ez dagola, bakarrik atzen da buelta ematea, eta buelta ematean, bakarrik izotza eroriko da, eta ez da urik eroriko. Benetan lagunok, ilusio ikaragarria da, eta indiak txunditurik geldituko da. Ongi aprobetxatu, entxaiatu, eta pentsatu nola hobetu alden. Zeren benetan, zuen publikoak eskertu egingo dizue. Beraz badakizute, irriellagunak.eus webgunean, hemen gaude, gauza berrikin. Egunero, lagunok, beraz, tara, praktikatzea, aio!